Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko guztioi etortzeagaitik eta antolatzaileei hemen berbaiteko aukera emateagaitik. Tretatxu. Bueno, Patakon ez dabil bakarrik, hortik abiatuko gara. Ez dakit ezagutzen dozuen, zuetako askok bai, Manuel Antonio Madariaga, Patakon, Larrabetzukoa. Duela 40 urte egin zuen salto ikerketa akademikora, Manuel Antonio Madariaga Patakon ahozko tradiziotik aterata eta Joseba Agirrazkoenagak artikulu gogoangarri batean, haren berri eman zuen, eta nire ustez oso importantea da arrazoi birengatik artikulu hori. Alde batetik, ahozko tradizioa eta artxiboetako lana uztartu zituen, eta horiek biak baliatuz eman zigun Patakonen berri. Patakon benetan zer izan zen jakitera emateko. Eta bigarren puntua, lehengoa bezain importantea iaia, azterketa hori egin zuenean, garai hartan munduan oso bogan zegoen pilpil, zegoen eredu baten arabera aztertu zuelako. Eredu hori Eric Hobsbawmen bandolerismo sozialarena izan zen, eta Josebak atera zuen ondorioa zen, Manuel Antonio Madariaga Patakon, bandolerismo sozialaren eskemaren barruan aize, errez sartzen zala. Bueno, arrezkero ez sarritan, baina lantzean behin euskal historiografiak bandolerismoaren gaia jorratu deu, eta niretzat apurbet harrigarria da, baina iaia beti Josebak ireki zuen bidea baztertu da. Eta hain da horrela, esen gaur egun ere, bandolerismoaren gaia jorratzen danean, Patakon salbuespen gisa aurkezten da. Hau da, Euskal Herrian ez da egon bandolerismo sozialik, Manuel Antonio Madariaga Patakon izan ezik, salbuespena da. Nik ostera uste dut badaudela zantzuak pentsatzeko errealitatea bestela izan zala, ez? Eta horretarako lehenengo ekarri nahi dutona Bautista Landa, Tretatxu, Larraurikoa, 18. mendeko bide lapur bat. 1716an jaio zan, da 1761 hiltzan Valladolideko espetxean. Berez, bere lapur jarduna 1751 eta 1753 bitartean garatu zen, bide lapurretak egin zituen gehien bat, Altubeko mendatean, Urkiolan, Arlabanen, gehienak mandazainei, eta gero azkenengo lapurreta handila, bere karrerako handiena, Lemoizko abaden etxean egin zuen. Kontrabandoan ere ibili zen, tabako kontrabandoan, baina batez ere lapur ibili zen. Lapurgintza horren ondorioz, agintariak atzetik eduki zituen, eta egia esan da, denetariko armak eta denetariko bitartekoak erabili zituzten bere atzetik joateko eta harrapatu alizateko. Horrela egin zuten, 1753an, heriotza zigorra ipini zioten, esarri zioten, baina ez zuten gauzatu eta esan bezala Valladolideko espetxean hil zen. Bueno, lapurra, ikusten duzuen ez zuen egundoko lapurretarik egin. Egia da Lemoizko abaden etxekoa oso famatua bilakatu zala Euskal Herrian, eta esate baterako badakigu dokumentazioan agertzen dalako ataunen komentatu zutela, orduan pentsatu behar dugu nahiko zabaldu zala kontua, ez? Baina Tretatxuren beste ezaugarri bat, garai hartan fama handia hartu zuena izan zen bere ausardia. Altubeko lapurreta egin eta gero, Orozkoko alkateak susmatu zuen lapurrak Orozkotik pasatuko zirela Gabaz, eta segada bat prestatu ziren. Torrelandako Aristian bere gizonak eskutatu zituen, eta arrazoiarekin, Gaberdian, handi pasatu zen lapur multzoa, 4 gizon, eta basoan sartu zirenean berehala inguratu zituzten, alkateak amore emateko, bere buruak entregatzeko agindu ziren, baina Tretatxuk gainera dokumentazioan, erderazko dokumentazioan horrela jasota dago,
tiro bat egin zuen, esanez ordoa 1000 demoniogaz, eta ihes egin zuten. Ihes egin zuten, 4-3, laugarrena gelditu zelako Zerraldo. Pedro Arbide, Zeanurikoa, baina Bilbon bizi izan. Gero, hurrengo urtean, Bermeoko alkatea erronda egiten zegoela iluntzean tabernetan, taberna batea sartu zen, eta zegoen Tretatxu bere kide Txomin Otsoa Isusikoarekin, eta hoiek biek ere, alkatea sartu zanean, eurek eskopetak eskuetan, aurpegi eman zioten, alkatea kikildu zen eta belarriak apalduta joan behar izan zen. Horrek egundoko fama eman zion. Lapurra eta Ausarta. Bueno, horrelakoak makinatxo bat egon ziren Bizkaian 18. mendean eta ez dira gelditu historiarako, ezta? Zo zer gehiago okiko zuen Tretatxuk. Nik hemen orain labur 3 elementu aipatuko ditut. Batetik, etxaguna zen. Gizon eskondua, seme-alaben aita eta bere baserriaren jaube. Batxi landa, Bautista landa, landa etxearen jaube. Ez da oso normala gure historian bere etxearen jabedan baserritar bat, baserria eta familia utzi eta bide lapurretara joatea. Zerbait larria gertatu behar da horrelako erabaki latz bat hartzeko, ez? Hor dator bigarren ezaugarria. Bigarren ezaugarria da bere eskualdeko jauntxo aholtzu batzuen jasarpena jasan zuela. Jasarri zuten eta oso modu bortitzean, eta, bueno, azkenean bizimodua ezin aterata utzi zuten, eta, bueno, nik uste dut hor ikusten dugula arrazoi nagusia bera azkenean legez kanpoko jarduera horretara joateko. Eta hirugarren ezaugarria berezia da herriaren omena jaso zuela. Tretatxu guri heldu zaigu, Patakonan heldu zitzaigun moduan, artxiboko agirietan eta ahozko tradizioan. Ahozko tradizioan kantatzen dira kopla batzuk, 3 kopla baino ez, segurutik garai batean gehiago izango ziren, baina gure egunetara horiek baino ez dira heldu. Badakigu kantatzen, azkenengo urte hauetan, Tretatxu jaio eta 300 urte geroago oraindik jaso ditugu Meñakan, Bakion, Jataben, Errigoitin, Bermeoko baserri aldean, eta Gernikan bebai. Orduan, Sollubepeko herri horietan, ahozko tradizioaren bidez heldu da Tretatxuren gomuta hori, ez? Eta gomuta laudagarria da. Tretatxu Larrauriko landako semea, Bizkaiko Lapurdanen gobernadorea. Hori da lehengo kopla. Hor esaten zaigu nongoa zan, eta baita ere, lehen esan duguna, bere etxea zein zan, hori baitzan bere lekua ez bakarri fisikoa baizik eta gizartean berak zeukan lekua. Bera landako ugazaba, landako semea zalako, ez. Eta gero Lapurren gobernadorea, hor argi dago, laudatzeko eta arrotasun puntu bat ere badagoela, ez. Hirugarren kopla, bigarrena esanahia apurbet ilunagoa dauka eta testuan bai, baina orain ez dugu tratatuko. Hirugarren koplak dino, Tretatxuk esan deu, Begoñaganean ez da bela koiuko, ez da bela harrapatuko, Bizkaiko lurrean. Eta hor ikusten dugu olako formula antzeko zerbait, ez? Gauza handiak iragartzeko formula bat. Badago antzeko kopla batzuk, 19. mendekoak, eta Tretatxu esaten dauen lekuan, Don Carlos agertzen da. Don Carlosek esan deu Begoñaganean. Ez da Madrilen sartuko dala zaldi baten ganean, olako zer da, ez? Bueno, hor ikusten dugu ere, Tretatxu lehenengo pertsonaia garrantzitsua zala, eta hor iragarpen handi bat egin behar zuela, ez? Iragarpen hori da, ez da bela koiuko Bizkaian, eta, bueno, arrazoia ere basaukaten, ze Gipuzkoan harrapatu zuten. Orduan, bueno, egia ere basan. Orduan, hemendik nik ateatzen ditudan ondorioak dira, batetik, herritarrek ez zutela bat egin botereak zabaldu zituen mezuekin, hau da, Tretatxu beldurgarri, bihotz gabe aurkezten zuten bando eta agiri guzti horiekin,
herritarrek legitimidadea ukatu ziotela justiziari, ze jauntxoiek justizia erabili zuten tretatxu jasartzeko, justizia nahieran bihurritu zuten tretatxu arrazoi gabe zigortzeko, legezkanpo jardun baino lehen, lapur jardun baino lehen. Orduan, herritarrek ukatu egin zioten legitimidadea justizia horri, eta hirugarren nik ikusten dudana da, herritarrek eredugarri eta laudagarri ikusi zutela tretatxu. Eta alde horretatik, hartu zutela eroitzat, justiziak hain justu gaizkile arriskutsuentzat jotzen zuena. Hori erronka handia ematen du, ezta? Tretatxu hil eta 35 urte geroago jaiozan Manuel Antonio Madariaga Patakon, badakigu, bide lapur, ibili zala eta 11 kontutan, eta halako batean, 1826 urtean, Bizkaiko espetxean zegoela, hantxe, kartzela horretan Larrauriko gizon multzo bat zegoen. Eta gizon multzo horien artean, Juan Bautista Landa zegoen. Hau da, gure tretatxuren loba, tretatxuren seme Cristobal, seme horren semea. Juan Bautista, eta horri ere Batxi esaten zioten, Batxi Landa. Kasualidadea da, baina Larrauriko gizon horien artean badirudi predikamendurik handiena Larrauriko beste bat zala, Juan Jose Ereñozaga. Ereñozaga personaje bat da, mereziko lukena ikerketa zabal eta sakon bat. Baina guri gaur, interesatzen zaiguna da Ereñozagaren semea. Manuel Ereñozaga Larrauri. 1815 jaiozan, eta 1858ko apirilaren 11an, zazpi gizonen buru Morgako Meaka auzoko Andresena baserrian sartu zen, eta 24.000 erreala eraman zituen. Hori da, ezagutzen diogun lapurretarik handiena. Beste batzuk egin zituen, harrapatu zuten, ihes egin zuen, berriro harrapatu zuten, eta nik ja topatu diodan azkenengo berria zen, Zamoran presidioan zegoela errepideak egiten. Kontua da, eta hortara ekarri nahi nuke, Bakion, Iñaki Gamindek eta bere taldeak ahozko tradizioa biltzen ibili zirenean, aurkitu zutela, ahozko edo jaso zutela, bertako jendearen Espainetatik, Miru izeneko lapur baten ipuina. Miru, baserritar bat kinkalarrian dago, zorrez esamatuta, pagatu behar ditu eta ez dauka zelan. Ta Miru lapurra da, baina agertzen zaionean dirua ematen dio, eta orduan baserritarrak bere zorra pagatzen du, eta jakina horrelakoetan oidan bezala, zorra pagatu bezain laster, Miru agertzen da, eta dirua errekuperatzen du, ez? Kontua da, Manuel Ereñozaga Larrauriri Miru esaten ziotela, Larraurin eta inguruetan. Eta badakigu, lotura hori hain gertuko izanik, balitekena dela gure ipuineko protagonista eta Miru hau pertsona bera izatea, ez da. Orduan, orain erreparatzen badiogu, kontuatuko gara, salbuespena geneukan lekuan, Manuel Antonio Madariaga Patakon zegoen lekuan, orain 3 dauzkagula. Egia esan da gehiago dira, badira gehiago, eta bat baino gehiago gainera. Baina, Bizkaiari dagokionez, oraingo 3 hauek aipatuko ditugu, eta horrek ematen digu aukera esateko salbuespena barik, bandolerismo soziala Bizkaian tradizio bat izan zala. Eta tradizio hori, bandolerismo soziala ez da bakarrik lapurra. Bandolerismo soziala da lapurra, eta bandolero soziala marrasten sortzen duten nekazariak. Orduan, tradizio hori Bizkaian izan zen, tradizio hori oraingoz 3 ale daukagu tradizio horretatik, gehiago dira, eta horri esker hasi algara datazio bat egiten. Eta esan aldugu, begiratzen badiogu adibidez, tretatxuren lehenengo lapurretari,
eta Miruren azkenengo lapurretari, 1751 eta 1800 eta 59 urteen bitartean jardun zuten lapurrak direla tradizio horretako partaideak. 100 urtez zabaldu zala tradizio hori bizi-bizirik. Tradizio hori gero esan amatatu, eta Patakonen eta Tretatxu eta Miruren ipuinak gure egunetara heldu dira. Tradizio hori ganera, igual, Oskar, Euskal Herritik kanpora ere begiratu behar dugu, eta Eusebio Zamakola, Argentinan, bera etzan sartu tradizioan, etzalako hil, baina tradizio horretako partaide izan zen, Mate Kosido eta beste lapur, leyendasko lapur batzuekin ibili izalako, ez? Eta Eusebio Zamakola basaurikoa zen, ez? Orduan, tradizio bat badago, tradizio hori, esan dugun bezala, jarduera fisikoan ematen du 100 urtez zabaldu zala, oraingoz, behin-behineko datazioa izango zen, eta ematen digu, gatazka baten berri. Gatazka hori askotan bere koordenadetan eta bere planteamenduetan oharkabean pasatu daiteke, baina zergaitik gure baserritarrek, gure nekazariek ez dutelako artxiboetan, liburutegietan euren iritziak eta euren pentsamenduak utzi, baina ahozko tradizioan daude. Biak uztartzen baditugu, ni seguru nago gehiago ateako diela. Eta tradizio hori sendoa, oso sendoa izan da, justizia beste modu batera ulertzeko gakoak dakartza, eta oso indartsua izan da. Hain izan da indartsua, hori, Tretatxu hil eta 300 urte geroago, oraindik ere bere omenezko kopla kantatzen dien. Desitxuratuta, kontesturik gabe, baina hor daude. Eta uste da dana.